Gaueko 10:06, Zubizarretak eta Arangurenek 22 eta 20 irabazi diete Murua eta Gabirondori Eibarko astelena pilotalekua. Negu berri egunez ohikoa da Eibarko astelenan jaialdi egotea, gaur ere alaxe izan da eta pronostikoak bete dituzte Zubizarretak eta Arangurenek. Gogora ezagun, Zubizarretak eta Arangurenek joan den jardunaldian galdu egin zutela Rekalde eta Bikuñaren aurka zaian, eta Muruak eta Gabirondok berriz estu baina irabazi egin zieten Donostiako Atano 3. pilotalekuan Senar eta Ugarte Mendiari. Honen bestez bi bikoteak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira eta gauza gainera ez dira bat ere ongi hasi Zubizarreta eta Arangurenentzat. Atzeko kuadroetan Arangurenek pare bat pilota galdu ditu, hasieran kostazaio partidan sartzea, Iraitz Zubizarreta ere abagune handirik gabe ibili da aurrean eta beraz ez du jokoa efektoekin eta asko nahasterik izan, eroso ikusi ditugu Murua eta Gabirondo, baina gero norgehiagokaren afera erabat aldatu da, oso berdindua joan da, bi atzelariak ematen ikusi ditugu bai Gabirondo eta bai Aranguren, baina batez ere Aitor Arangurenen partida aipatu nahiko nuke, izan ere orain arte txapelketan zeharretzen bat ere konfiantza zibili, norgehiagoka bakar batean ere esango nuke ez dela eroso aritu, eta gaur erosoago ikusi zaio Aginako atzelariari, pilota askoz ere gehiago luzatzen, badakigu Airez eta zenolako baliabideak dituen, baina pilota zailak eta eramaten, pilotari batez ere frontisean altura gehiago ematen, eta hori atzelari batentzat funtsezkoa da. Orain arte, pilota nora, pilotari zen norabide eman etzekiela bezala ikusi dugu Aginako atzelaria, baina gaur ideiak askoz ere argiago zituen. Eta, Ander Muruak hasiera, batez ere partida hasieran asmatu du, sekulako txapelketa ari da egiten, eta horregatik 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, esan oso emaitza estua izan da aurrenengo hori, eta gero, bigarren zatian jaun eta jabe izan dira Zubizarreta eta Aranguren, hemen Iraitzi abaguneak etorri zaizkio, Ander Murua apur bat kamustu da, errematean eta behar bada bigarren zatian ez da beste partida batzuetan, eta gaurko lehen zatian aritu den inspirazioarekin aritu, ez du asmatu, Gabirondo gere atzean zenbait pilota galdu ditu eta ez du nabarmen agindu, eta 18 eta 13 iritsi dira bigarren etenaldi horretara, eta bazirudienean jokoaren ekimena eta abar ikusita garaipen erreza lortu behar zutela Zubizarretak eta Arangurenek, bapatean Aranguren okertu egin da berriro ere, ez dakit, iraganeko mamuak, orain arte txapelketan gertatutakoaren mamu horiek etorriko dezitzaizkion Aginagako atzelariari, baina benetan zenbait pilota azalpenik ez zutenak eta inongo misteriorik gabeak galdu ditu, eta horrek bizirik mantendu ditu azkenera arte Murua eta Gabirondok egoki jokatu du, Muruak ere pilota aldaketarekin zenbait erremate eta apur bat asmatzeko beta ere izan du, eta 20 eta 19 ere aurreratu dira, pentsa 7 eta 1 partziala eskuratu dute, ez ziren bat ere albiste honak Zubizarreta eta Arangurenentzat, kontuan izanik zenbat ari zaien kostatzen garaipenak lortzea, gaur bat hain eskura edukita horrela partidak norabide hori hartzea, etzen bat ere komenigarria Zubizarreta eta Arangurenentzat, gerora askotan bikote hori ere urduritasunak etortzen baitzaizkie, eta azkenerako 22 eta 20 funtsezko garaipena, 21 eta 20 aurretik jarri direnean hor Zubizarretak eta Arangurenek bazekiten azken estutze hori egin beharra zeukatela egin dute, azkenerako Arkaitz Gabirondori gainera etorritako pilota batean ez du kolpea tiratzerik izan, eta esan bezala 22 eta 20 pronostikoa bete dituzte Zubizarretak eta Arangurenek, honen beste Zubizarreta eta Aranguren 2 punturekin ipini dira sailkapenean, 4rekin jarraituko dute Muruak eta Gabirondok. Gogoratu, Zubizarretak eta Arangurenek 22, Muruak eta Gabirondok 20 Eibarren.